Arratsaldeon guztioi, ongi etorriak Xaloa telebistara, uztaiak 8 dugu eta gaurkoan ere hementxe jarraitzen dugu O plazan eta lehenengo gonbidatua oso berezia, Julieta Itoiz, la txula potra, arratsaldeon. Baita zoi ere, eskerrik asko, zuei eskerrik asko ikartagatik. Urtez urte hementxe zaitugu eta guretzat ore bat. Bai. Zer moduz hasi dira San Ferminak? Pues ondo, lanean pixka bat eta lasai, pues familia dudalako eta urten tokatzen zait familia zaintzea. Baina, bueno, pues beste gauza da, atxegon nintzen aurrekin pixka bat gauean ibiltzen eta oso gustora ere, bai, oso polita, oso ondo. Asko maite ditute San Ferminak eta orduan berdin zait. Aurten beraz ez zaitzu tokatu hainbeste lan egitea, pasaren urtean oraitzen naiz oso lanpetuta zeundela. Bai, ez, aurten lasaiago lan aldetik, baina bai hori familia aldetik lan gehiago. Baina, bueno, gure ritmotan eta moskortiak aguantatu gabe, orduan ere irabazi dugu. Alde horretatik bere, ez? Bai. Oso, ikusi duzu San Ferminetan aldaketa egon dela, nola bizi izan dituzu, ezakit aldaketa etorri den denetik? Ni ja, igual ja orain dela 34 urte ezagurtzen ditu dela San Ferminak, ez? Eta aldatu dira gauza asko. Batez ere jende aldetik, ez? Nik uste gero eta jende gutxiago etortzen dela. Gero badago gauza asko kiskatzen zaidana eta da zaborra. Eta nik fazentu zergatik bakoitzak ez duen gestionatu bere kaka. Osa, ni egon nintzen zeian egun osoak kanpon, eta nire kaka guztia jaso nuen. Osa, badago beti kontenedore bat, edo papelera bat, edo leku bat usteko. Baita kolillak ere, osa, ez da, hola, venga. Eta hori bai ikusten dudala ez dakit. Igual nire impresioa da eta igual da adina, gero eta zikinagoa direla bai. Bueno, orain edalontzi berrera biligarriak ere erabiltzen direla, bueno, aldatetik, baina beharra dagolako. Bai, eta adibidez... Hori da berrikuntza, ez, aurten? Bai. Udaletxeak atera dituela berriz erabiltzeko edalontziak. Bai, nik uste dut hori kontzientzia hor dagoela, sensititate gero eta gehiago. Ni nahi dut egun batean ailegatzea hori, adibidez, emakumeen kontrako eraso sexistaren kanpaina bezalako bat, zaborrarekin, ez? Azkenean da ere eraso bat, amalurrari, gainera guztiok parten hartzen dugu, bai emakumea, gizonak, aurrak, guztiok, ez? Eta gainera, hori, gero eta gehiago egiten du euria, eta San Ferminetan ura asko erabili behar dugu, hainbeste kaka garbitzeko, ez? Eta joni bezatzen du, gutxenez, ez dakit igual kanpotarrak ez dira enteratuko, baina, bueno, emakumeekin bai, ez? Eta horrekin ere, eta, hori, adibidez atzo, jitzen nintzen Iruñatik eta ikusten nuen papelerak oso txikia direla. Osea, San Ferminetarako jarri behar dira askoz handiagoak, ez? Eta ikusten da, jendea hor botatzen dela, baina azkenean betetzen dira eta jendea lurretan eta hori, nik uste dut hau dela gure urrengo kontu pendiente egiteko. Eta gero ikusi dut, adibidez, jankiak, dira bakarrik zato da, eh? Bai, ardoa eramateko. Zatoarekin ibiltzen diren, hippie batzuk eta janki batzuk, ez? Eta ni bezatzen dut oso modu ekologikoa eta osasuntsuago dela moskorra harrapatzeko. Azkenean ikusten dut kubata bat eta merkeago. Eta naparrakoa. Naparro ardoa edo kubata batekin zu festondo desberdina izango duzu eta pedo desberdina, ez? Eta gainera hori ekologikoago da eta hori buelta bat egin behar dugu. Kupelak, guztiok edalontzi berbera hor ez dakit. Nik uste dut pentsatu behar dugula. Eta beti, gu izan behar dugula lehenengoak, ez? Mugimendu popularra dugula kontzientzia. Bueno, horretaz gain, zaborra, eraso sexisten aurkako kanpaina lehentasun nagusia bihurtu da San Ferminetan, baina zuk ze uste duzu zezenen inguruan, honi buruz ere hitz egin dugu, ez? Bai. Aizki ez dugu gogoratzen, entzierroa gustatzen zitzaizun, ez da? Bueno, ni zezenak maite ditut, ni errotxapeakoa naiz eta usaintzen dudanean, ez dakit, nik ezin dut, behitu ni denaz hitz egiten dut, eta denaz esaten dut zer pasatzen dudan. Baina honekin ezin dut, ezke da zerbait barruan dudala eta inoz ez dut izan etxean entzerro korrikalari bat, ez zait bat ere gustatzen plazan gertatzen dena, ni gustatzen zaidana dira korridas baskolandesa olako batez, asko gustatuko zitzaidan ikustea hori zezen bat eta ber norra... Ze diferentzia hor ez dute hiltzen zezen, ez dute hiltzen, ez. Eta da, frogak egitea bere adarrak aroak sartu edo saltoak eman,
orduan... Rekortadoreen antzekoa, ez? Ba, ni daukat horrekin barruan zerbait primarioa, ez dakit. Gustatzen zait nire hirian, ja, Europa Occidentaleko, Mendebaldeko Europakoa dela ikustea nola, hori, etortzen dira mundu osoko diru duten gizonak, eta nola sartzen dira, eta hil dute. Inorez du ziurtasuna, ez? Eta ez dakit, badago gero pensatzen dut, lehengo gure gizartean, nekazal gizartea zela, olako gauzak beste gauza zen, ez? Beste sentidua zuen. Atzo ikusi nuen adibidez, Zebadaga Gorenga ganaderoren elkarrizketa bat, eta nola etxe egiten zuen bera bere zezenak, eta nahi pensatzen ari nintzen, jo. Eskeri daukat kriston nahasketa barruan, ez da pensatzen nuen. Ziur aski, animalista bat ez duela maitatzen lan beste bere zezenak bera baino. Osea, bera fijo bere zezenak maiten dituela, ez? Asko. Baina ere, eta berak ere, sortzen ditu, zaintzen ditu, ematen dio elikatzen, eta gero, eramaten ditu plazetara eta bere familiaren dako diru ateratzen du, ez? Nik uste dut dagoela hor kontraesana bat, ez gu aurreratu gara, ja gara izarte bat del 4.0koa, eta hori da, famalurrari egiten zion ritotik etorrita paleolitikotik edo, ez? Eta hor dago kontraesana bat, baina ni adibidez eske bihotzan zerbait eramaten dudan, batez ere entzierro aldetik eta da dena, ez dakit, ikustea nola jartzen dituzten egurrak, eta gero ikustea zezenak ze polita diren, eta badago mundu asko hemen Iruñan, eta bada, hori zezenaren inguruan daudenak, ez? Zezenen parantza, ez dakit. Nondik ikusten da bekien entzierra Iruñan, zure ustez? Badaude bi leku baten parantzan, baina nik uste dute politena da Santo Domingo. Baina ere hor ikusten duzu... Horrega joan barzara oso goiz, ikusian izateko. Bai. Hor ikusten duzu nola eramaten dute santua, nola jartzen dituzten zapiak, nola kantatzen diote otoitza, orduan espektakuloa, showa, irauten du beste lekuetan, baina askoz gehiago. Hombre, estafetan giltzen bada zerbait galdua eta badagor jokua, baina azkenean... Eta balkoi bat bali moduzu, Bai, horre. Ezin hobeta, Bai, ikusteko behitik. Baina, ni izan nahi dut, korridaren kontra dagoena, hori egiten dena, eta zerbait gustatzen bada, dira hori, korrida basko landezak. Eta gustatzen zait ikustea gizonak eta emakumeak bere jakinduriarekin eta animali baten indarraren kontra joko hori, baina joko, ez ziltzea, ez? Hori da, ez dakit. Ez berdina. Gaurik irakurri dute osoa berri polita. Atzo saldu zen, 194 ferietan, ez? Eta jo, nik usatzen dut, hori kotxadurarekin eta hori, joan behar genuela berriro, ez dakit, animalien lana pixka bat berreskuratzen, ez? Eta hori ekarriko zuen beste feria potenteago, eta igual ere ikusiko genuke gu animaliak berdinak. Ere, esan nahi dut, ez zaidala gustatzen, nola jende batzuk humanizatzen duen animaliak. Ez, animaliak niretzat ez dira pertsonak, ez dakit, ikusiko banu oso ongi tratatzen garela gure artean, ez? Eta gero animaliekin baina ikusten dut, gure artean oso gaizki tratatzen garela. Eta gero ikusten dut jende asko oso bakartia eta animalietan aurkitzen dutela konpainia eta hori oso polita iruditzen zait, baina azkenean da ere bakardea dela gauza bat, ez da... Ni adibidez dauzkat, 3 haur eta ez nuen inoiz izango animali bat etxean. Baserri batean biziko baniz, bai, baina kanpo, pisu barruan ez. Eta orduan hor daude, nik uste dut nire laguna Asier Urzaik esan zuen bezala egunkarian, asko gustatzen zitzaidala bere ikuspuntua, debate sakona egin behar dugun. Eta nik uste dut gure kultura politikan ikasi behar dugula debate gehiago, gai bakoitzean zerbait badago desberdintasun batean, ez? Debate sartzea eta gustatuko litzaidake hori, honekin kriston debate profundo sakona egitea. Bueno, Amalur eta aipatu duzu, eta Amalur beti izan da ere jainkosa bezalako bat, eta horrekin zerikusia duen zerbaitetan ari zaude orain, ez? Bai. Nire lagun bat, Jolanda Mazkirian, egin dituela dokumental asko, oso politak eta sarituak eta dena,
Eta orain dela urte bat ezagutu nun, eta komentatu zidalako nahi zuela Mariri buruz dokumental bat sortu, eta ea nahi nuen abesti bat egin. Eta nire esan nion, ja neukala abesti bat, orain dela urte batzuk egina, rap herrian bilduman agertzen zena, baina egin genezakela bertso berri bat dokumentalarentzako. Eta ordu egin genuen, bertsoa, eta orain lehenengoa izen bluesera, eta hau da, esan zidaten beste egunean oso metalera dela, rock, Europar rock kutsarekin, eta aterako da dokumentalean. Eta dokumental horretan Jolandak lan nahi duena da Mari figura, baina hori, bostugu adibezu esan duzuna, jaingoitza hori Mari ezen jaingoitza, da, ailegatu zaigu ipuin batzuk hartzaila kontatzen ziotena apaizari eta apaizak Barandiaranek batez ere jaso zituena, Hori kutsadura handia dago, zer esaten duen hartzai batek, nola hartzen duen apaiza batek, osea ez da antropologikotik ikusten bada, da ez dakigu zer ailegatu zaigun, Baina, ikus daiteke eta badago jendea ikasi duela eta egon dela horre begiratzen, ikertzen, Eta Mari da Euskaldunen unibertsoren irudia. Ez da bakarrik amalurra, da amalurra, ilargia, eguzkia, patua, da dena. Gu, animaliak, unibertso osoa, ez da amalurroa bezala, bakarrik, Da tao bezala, jaingoikoa, espiritu handia, dozak izan. Eta non grabatu duzue? Bera dago grabatzen jende askori bere gauzak, eta niriko grabatu zidan Sorgin etxean, Zakanan. Justo Arabako mugan. Eta gero gu hor bideoa hori, baina hori elkarrizketatxo bat. Bideoa grabatu dugu Aralarren. Sartu gara ermitan, utzi dugu rosarioa, eta piztu dugu kandela, errespeto osoarekin, baina gero ospagin dugu eta gure espiritualitatea atera gara, kanpora, Euskaldun espiritualitatea beti egonda malurrarekin lotuta. Eta romanikoan, orain dela mende asko, hori, Aralarren zegoen Euskaldunen leku sakratunetariko bat, eta ohitura zen iztaltzea eraikuntza batekin, ohore emateko. Eta hori, eta jarri zuten ermita hori eta gero bihurtu zuten Santutegia. Baina hor dagoena da kobazulo baten sarrera, eta da malurraren futero bat edo, Eta gu berreskuratu nahi dugu hori. Nik esatzen dut kristautasuna duela oso gauza ona, batez ere Jesus de Nazaretek esaten zuena, Kristo ez zait gustatzen hori gaixua, zintxilkaturik, zila, torturatua, da oso itxusia, eta nola hainbeste maitatzen baduten nola errepikatzen dute irudi hori, espiritagoa da Jesus de Nazaret herriz herri bere hitza polita eta garbia esaten, eta nik pensatzen dut hor dagoela kristauzanaren esentzia eta hori berreskuratzeko da, eta gainera da sentio komun, jaingoikoa dago bakoitzaren barruan, eta maitetu behar dugu jaingoikoaren bezala edo nor, eta dena, eta hori da. Eta hori hartuko zuen orain dela 2000ko euskaldun bat paganoa edo zein munduko pertsona on bat, Eta bere garaian ere oso iraultzailea zen, Bai, oso revoluzionario, bai. Bera nahi zuen bukatu estatu, eta bukatu zuen, zegoen estatuarekin, bai. Bueno, bukatzeko, Sanferminetan nola ez? Musika protagonista dugu baita ere, eta zu ere izan ez zara protagonista eszenatoki gainean, Amabian. Amabian, Baratxuri plazan, gaueko ordu batetan. Nola antolatu duzu kontzertua, urten baduzu gonbidatu berezirik? Edo zu egonen zara? Esan didate, berak jarri dute, la txula potra eta lagunak. Orduan eramango ditut dudan lagun guztia. Hitzordua denaren Amabian, ordu batean Baratxurien plazan. Kriston eszenatoki potolo dagoen leku horretan, eta hori ere, nola ez gonbidatu lagunei, holako eszenatoki batean, beti probestu behar da, igual tokatzen zaigu ez dakin non, ez dakin nola jotzea, eta da, Kriston. Claro, prestatu duzu ja kontzertua? Bai, hor gaude prestatzen, bai. Azkeneko xehetasunak ja? Bai, eta ematen dit, joan den urtean egotea fuerozen eman zidan ilusioa, noski, baina urtean ematen dit ilusio gehiago. Azkenean, udalak konfidantza jarri zuen ere gainean, baina ez da herri mugimenduan, ni orain dela urte asko ez nagoela, baina egon naiz urte asko gauzak antolatzen. Ni egon nintzen
lehengo txotnen azken egunaren azken ekitaldian, eta nire bi lagunekin jeitzi ginen estenatokira eta egin genuen Rafaela Carren playback bat para hacer bien el amor hay que venir al sur. Eta hor zegoen Giputxo eta Bizkaiko jende guztia begiratzen, baina hau erotu hau nor diren. Gutxien ziruñekoak ezagurtzen gintuzten, baina besteok ez. Eta hori, beti mantendu dugu gure bihotzan, eta orduan niretzako da berriro zikloarekin hastea eta jarraitzea. Bai, eta ematen di kriston ohorea, eta emango diogu dugun oberena erratotxo hori, ordu badaukagu, araitzeko eta San Ferminaren programa niretzako ofiziala ere, parte hartzeko eta gure alaitasuna eta gure amoaitasuna emateko jendeari, eta hori superkonten gaude. Eta hemen egotegatik ere. Osangi, mila esker, plazer bat beti bezala, ez dizu ja denbora gehiago kenduko, zeren duztu ja besteak hemen daudela. Beraz, mila esker eta ongi izan. Bai, eta zuei, mila esker ere ona ekartzeagatik. Eskerrik asko. Eskuzabalaren irrifarra, justiziaren ezpata zorrotzena. Etorri nere gana laguna zan, hatxeginean, minean. Egiteko gelditzen zaiguna, dun gogorrena. Azalak hitz egiten dit, sumatu zalaitasunaren fedea. Gorputzarekin kantatzen dudan otoitza, maitagarriena, ire besoetan lo egin nahi dinat, esaidan non dagoen bidea. Irea naun alaba, aizparreba, isla, arima eta kidea. Aha. Kontatzen didate sufritzera, etorri nintzela. Zentzuzko hauetan ez dinat aurkitzen ugaritasunaren izkera. Porlana ez duntxaten asfalto eta zapata gure arteko espetxea. Izerdi truke saltzen didaten mundua. Ez dun nirea, non galdu dinagu hitza. Urreak baino gehiago balio zuena. Noiz utzi dizkinagu basoa, baratza, balea. Amainire sukaldea, hartxailaren begirada sakon paketsu argi azkea. Seme alabak suminduak botatzen zizkigun aldiz, gure erraien mareak. Beldurren lainoz zikintzen ditut, itxaso pareak. Beldurren lainoz zikintzen ditut, itxaso pareak. Ezekinagu nor zinez ziguna beraztasuna gugandik kanpo bizi zela. Eta lapurtu zizkiguten odola, askatasuna, itxaropena. Pentsatu geninan ametsak, betetzeko besten ametsak. Erre behar genituela, denon artean biharamunaren erresuma suntxitu geninan, urtetan eta urtetan. Zan amalurra jaltzan, ire hauaren ilunean, ire jainkotasuna herriari ezateko, gelditzen zaigun lezea, maitasuna dela. Lagunduna zan amatxoneria, egiteko Euskal Herria, izateko Euskaldun berria. Lagunduna zan amatxoneria, egiteko Euskal Herria, izateko Euskaldun berria. Lagunduna zan amatxoneria, egiteko Euskal Herria, izateko Euskalduna. Ardiarana gaztandekia, Bertizarana bailarako mikroklimaren eraginpean ondotako gaztak.
kamiku eta ardiarana. Gazta ona maite dutenentzako zapore usain eta testura ezin hobeagoko produktuak. Kontsumitzaileen errastasunerako formato eta tamaina ezberdinetan komerzializatzen dira. Ardiarana gaztandegia Legasan ahaztutako zaporeak berreskuratuz. Eta bigarren elkarrizketa honetan ere musika izanen dugu protagonista nagusi, bihar bertan 58. txistulari alardea eginen da San Jose plazan, eta bikidek esanen digute ederki zer dutan den nik ez baitakit. Arratsaldeon, Xabi eta Ainoa. Arratsaldeon. Bueno, zuek txistulari alardeko kideak izanen zarete, ez dakit Xabi zu txistuarekin edo akordeoiarekin arituko zaren? Silbotearekin eta akordeoiarekin aritzea tokatzen zait. Kantatzeare momenturen batean ere bai, denetik pixko bat. Bueno, konta eguzue, ze gai aukeratu duzue 58. edizionetarako, zenbat denbora eramazue prestatzen? Denbora desente, urtarriletik hasi ginen, eta aurten landuko ditugu kontrabandisten historiak. Eta zertan da za? Egongo dira 7 obra, eta gero tartekatuko ditugu antzerki estena labur batzuk, izango dira kontrabandistei buruzko anekdota ezberdinak, jaso genituenak dokumentazio lana eginez, eta hori, ideia da obren artean antzerkia txertatzea, pixka bat tematika bakarra izateko kontzertuak. Zer dela eta aukeratu zenuten gai hau? Nola bururatu zitzaizuen? Hori izaten da alardearen prestakuntzan lehendabiziko lana, ez? Ze gairi buruz prestatu hurrengo alardea. Eta, bat baino gehiago atera ziren, eta, azkenean erabaki ginuna, hau izan zen, kontrabandistena, zergatik, ez dakit. Bertan kide batzuk elkartu, eta hau edo bestea, nire gustatzen zaiz, ez dakit zer, iruditzen hori hemendikan 2 urte barru, ez dakit zeren urte hurrena dela eta, hola pixko bat kontua bota, eta, aurten orduan kontrabandista, osongi. Erabaki zenuten eta listo, horrekin aurrera. Kontrabandistak orokorrean edo hemen agian eman zen historioren bat? Hasiera baten saiatu ginen gauza zehatzak bilatzen, hau da, izen abizenekin, herriekin, dateekin, historio zehatzekin, baina kontrabandoaren munduan nahiko gai isildua, iluna, beti legez kanpokoa izan da, orduan ez zuten nahi azaldu. Orduan duguna izan da askoz ere generalagoa egin. Ondorioz, historia politiak atera zaizkigu, baina ez da ez izenik, ez deus izan. Eta nola egin duzue dokumentazio lan hori? Ba, Interesgarria ez izanen zen? Bai. Egin izan ditugu, aurten elkarrizketak, han bertako herrietan, eta gehiro baita ere liburua. Baztanen gehiago. Baztanen. Eta hor, Pedro Esarteren liburua badago El Contrabando Baztan izenekoa. Eta hor, ikusten denez Pedro Esarte honek badakizki izenak, abizenak eta denak, eta guk liburu hori irakurrita esan, hau interesgarria da, beste hau ere bai, ez da gizzer bakizzer. Eta, baina, pertsona horiekin hitz egitera joan ginenan, ez pentsatu ere, zokurritu ateratzea nire izenik ez esan, ez da gizzer. Orduan, ideia aldatu, txipa aldatu, gai generalagoak, adibidez. Puntilak, badakigu puntilak pasatzen zirela, ez? Eta derrepente, bastango emakume pila bat ikeragarrizko soinekoekin, ez? Baserrian lanean, baina gero plazara jaistean, Pariseko modarekin, ez? Nola da posible, solako gauza generalak. Edo lurrinak baita ere. Eske, aldatzen ziren beste gauza, eta orduan, anekdotak saietu gara izaten pixka bat diversoak. Guztia hau egin ahal izateko nola bilatu duzu inspirazioa? Txistuarekin, musika sortzeko... Hor prozesua izaten da lehendabizi gai aukeratu, eta gero, gai aukeratu eta gero, anekdotak hartu genituen, hau, eta hau ez, genituen ez dakit 10 bat edo horrela, horietatik 3 baztertu, eta joku gehiena emanteko itxura zutenak hartu ez, hortan baita ere Oierrek lagundu zigun, eta bueno, gero konposatzailei esan genien, zehaztu konposatzaile, eta horiei, hori hau da zure anekdota, idatzi obra bat honen inguruan. Hori, saiatu garena da, konposatzaile bakoitzari esaten, egokitu zaizu anekdota hau, pixka bat narratu zer buruz doan, musikak hori laguntzeko.
musikak historio hori konta dezan. Claro. Gauza da erraztea pues, musika eta antzerkien arteko batasuna. Eta kontzertua izateko dinamikoa eta ulertzeko oso erraza. Hildo nagusi bat izan dezan, ez? Ez da obra bat, bale, beste obra bat, bale, ez, da? Kontzertu bat, ez, garapen bat duena, ez, hildo nagusi bat oso ongi ikusten da, aktore egiten duten lanak ere asko laguntzen dio horri, bai, hori, historia ulertzen eta batez ere anekdota bakoitza ulertzen. Zuzendari jaunak, Aitor Urkizak, zeukan beste ardura bat zen, edozein pertsona, edozein momentuetan kontzertura iritsi eta enkantxatu zedila kontzertua, ez? Horregatik diren anekdotak, denak erlazionatuak, baina anekdota individualak, ez? Azkenean Obabakoak liburua bezala dena dira historiak, baina Obaban gertatzen dira denak. Pertsonaia berdintxoak dira, baina antzeko zeo zer egitea okurritu zitzen. Zenbateko esatuko duzue alardea gutxo gora bera, hor jende pila goten zarete, ez? Estenatoki gainean egongo gara 40 bat musikari, txisturari barkatu. Gero ere izango dugu base harmonikoa, adibidez teklatuarekin, bateria, akordeoia bera, hori pixka bat osatzeko, beraz izango gara 50 inguru, baina gero lanean horren atzetik badago jende pila bat, baditugu egunean bertan kolaboratzaileak, gero ere urtean zehar laguntzen duten jendea, eta hori guztiak batuz, 50 bat izango gara erraz. Eta antzerkian horre izanen duzu Oier Zuniga, ez? Bai, hori da, ba. Oierrek... Ez da bakarrik musika, baizik eta antzerkia ere baduzu. Azkeneko 5 urteotan ala dugu, ez dugu musika kontzertua bakarrik egiten, ez, espektakulo bat sortzen dugu. Eta, aurten Oierri esan genion, jaketa beraekin erlazioa dugu, da bat abeste, eta animatu zen. Historia polit bat jendu, ez, azkenean muga bat irudikatuko du, ez dakigu zeren arteko muga den, muga alde gorria eta alde urdinaren arteko muga izango da. Ez dugu, horren generala izanik dena, ez dugu esan Frantzia eta Espainia edo ez dakit Aragoi eta ez dugu deus esan. Ezberdin duen nahi dena da, direla bitoki ezberdin. Hori da. Eta hor gertatzen dena dela oso isilpeko gauza eta egin behar dira gauza kontu handiz. Interesgarria. Bai. Zer dutan izanen da, lehenago aipatu dugu, baina ez dugu esan. Ordu batetan San Jose plazan. Ordu batean. Pentsatzen duten saiatzeko eta nola moldatzen zareta, inbeste jende ez? Oso gaizki. Zaila ez, komplikatua. Eta batez ere hor antolatzeko lanetan gabiltzana gogorra. Burua uste asko izan ditugu, ez? Denei kostatzen, larun batetan gelditzen gara entsaiatzeko, gu denak dantzatzaldeetan edo aurreskuetan jotzen edo askotan ibiltzen gara. Ez gu... Aurretik, bai. Daramatzagu bilabete larun batero entsaioak egiten. Larun batero. Eta gero, goizuko 9 galditzen gara. Mundu guztiari kostatzen zaio 8 jeki entsaiatzera joan, 2 ordu pasa. Eta gero hori gauza da denak elkartzea oso zaila dela. Beraz, badaude entsaioak batzuko joaten direnak, gero beste batzuk ez. Urrengo entsaiora joaten zaizkizu aurrekora etorri ez direnak, orduan berriz ensaiatu behar duzu berdin, ez duzu aurreratzen. Eta, azkenean kontzertu aterako da, jendeak ikasten duelako, lan asko dagoelako atzetik, aterako da, baina... Aukerarik baduzue San Jose plazan ensaiatzeko, ala ez. Egunean bertan... Entsaioak egiten ditugu espazio publiko batean, zibigos batean, gero baita ere Oskusean, Nabarreria plazan egin ditugu 2 entsaio oroko. Bat eginda eta hurrengo egunean, eta San Jose plazan bai egiten dugula soinu froga, hori gure ikuskizuna plazari pixka bat adaptatzeko esan nahi dut, eta dena ondo ateratzeko. Esan beharra dago udaletxea beti oso lagunkoia izan dugula, asko lagundu digo edo zer gauza dela eta bai instrumentuak usteko garaian, ensaiatzeko lokalak usteko garaian, subentzioa emateko garaian, ez? Udaletxearen sostengurik gabe hau litzake aurrera aterako inola ere, ez? Orduan, lan egiten dugu bai, baino badugulako laguntza atzetik. Orduan, hemendikan udaletxeari eskerrak eman. Eta guk zuei zorionak egiten duzen lan guztiagatik, zeren esfortza handia egiten duzuen. Beraz hitzordua, esan dugu? San Jose plazan, bihar eguerdiko ordu batean. Beti alardea, igandean, San Ferminetako igandean. Aurten 58. ekitaldia izango da, eta espero dugu, 60. ediziorako agian zer berezia prestatuko duzu, ez? Bai, ja. Zeia marka da ez da gutxi, eh? Hori baino gehiago, 22. urte urrenerako. Hori izango da, Nafarroko konkistaren noaingo batailaren 500. urte urrena, ez? Eta hortarako ari gara ja ideia behintzen nahiko argi dugu, eta lanean. Oso ongi, orain
pixka bat alardearen zatitxo bat entzuteko aukera izanen dugu, beraz, mila esker. Haizeak laguntzen baldin badigu behintzat. Zorte hon bihar eta esan bezala zorionak egiten duzun guztiagatik. Mila esker. Eta oraingoan Nafarroa Oinezeko lagunak etorri zaizkigu bisitan, izan ere Sanferminetan urtero egiten den moduan, Nafarroa Oinez txokoa jarri dute hortxe eta koneran, eta hementxe dugu bertako arduraduna Gaizka, arratsaldeon eta ongi etorri Xaloara. Arratsaldeon, eskerrik asko. Zer moduz doa hortik lana Nafarroa Oinez txokoan, gaina neko gertu, aurten? Bai, hemen bertan gaude, eta konerako bertsaldean, eta, bueno, konten, momentu zongi, txupinazoa eta ongi hasi zen. Txupinazo alternatiboa berexia desberdin egiten dugu, eta aurten Pirritx, Porrotx eta Mototxen ardura izan zen, lehenengo suziria botatzea, eta giro polita eta ongi. Eta orain arte ere bai ongi. Jendea hurbiltzen da, pixko bat goian edanak hartzera, tango giroa eta musika gozatzera, eta momentuz giro atseginean. Zer da eskaintzen duzuena Nafarroa Oinez txokoan? Baton bat despistatuta baldin badabil eta ez da lima inoizan egon. Txoko horretan batez ere dagona egunan zer da jan eta dateko aukera, janaria eta daria, eta maiakan prest, eta hango txoko politori, eta giro alde zarreko edo ajetreotikan pixkoa giro lasaiago bat, alde batetik egunen zer, eta gero arratsalden zer ja antolatzen ditugu pixko bat hasi umei eta famili giroko emankizuna, bai kontalariak direla, edo payasoak, edo dantzak, edo tailerren bat.
eta gero ja musika emanaldiak batez ere, ez? Kultura eta batez ere musika emanaldia, ja afari giroan pixko lasaiagoak eta ja iluntzen joaten denean, pixko bat musika mugitu aldela. Gaina leku polita, ez? San Ferminetan badakigu jende egoten dela leku guztietatik alde zarrean, ez? Eta hor, igual pixka eta agobiatzen denarentzat egia esan oso leku aproposa, ez? Lasaitasuna golako, leku gehiago, Nik uste itzala... Lasaitasun puntu hori du, baina baita ere badu aukera bertan biltzen den jendekin giroa ere sortzeko, ez? Ez da bakakan lasaiago, baizik eta lasaiago giro atsekin eta goxo bilatzea, ez? Eta hortako leku egokia dela uste dut. Badakigu San Ferminetan beti badagoela giroa sortzeko aukera, ez da? Berdin da nun egon, egin daitekelako giroa. Beste hori dute politena, ez? Improvisatuta edozein momentutan zerbait berezia sortzen aldela, eta han ere aukera hori badago. Orain arte ondo, ez? Jende asko gerturatu da txokora. Batez ere txupinazoa errandun bezala, apiritxekin eta agitz ongi joan zen, jende honitzu bildu zen, eta ero bezperan ere, agatxean ere jende desente ibili zen. Tiriteri DJ batzuk izan genituen eskualdekoak, bastango DJ-ak izan genituen, eta giro polita sortu zen, eta atzore ipuik kontalarian ere giro atsegin, eta momentu zongi. Zer duzue, hemendik aurrera, gaur Luzeak sortze dugu, oraindik San Fermin giroan aritzeko baditugu egunak, hola pixkat gainetik, zeren badakigu hor egitarau zabala daukazuela egunero gauza desenterekin. Egunero pixko seitatik-an, seitan hasten da normalen lehenengo ekimena, eta ordu bat aterritan, arratseko ordu bat aterritan izaten da azkena, ez? Eta pixkoak leheno kontatu dizuten bezala, hasierakoak pixko bat famili eta ume giroi begira, gaur adibidez fanfarre batekin baditugu erromeriko dantzak egiteko aukera, eta bertzegun batzutan pailazoak izango dire, edo ipuik kontalariak, eta gero musika desberdina, ez? Atzo pixko bat Afrika, bertako jende bat, Afrika etorkinak direnak, eta beraien musikare eskini zuten, eta samba musikare bazen. Gaur pixko bat euskal musika pixko lasaiagoa, etxen bidez, eta afalo tenore horretan pixko bat musika lasaiagoa, eta gero agatxean ja kontzertu potentegoak, erasokin edo lierrekin edo DJ-ekin, ez? Eta pixko bat hori da, ez pixko giro lasaia eta ume eta familie begira agatxalde parten, eta ja afaldu ondotikan ja nola bat ere martxa giroa, ez? Musika kontzertu eta ez gozatzeko aukera ere, bai. Aurten nola daramazue San Ferminak, zuen herrian ere badituzue, aurten baztertuta utzi dituzu herriko jaiak edo nola moldatzen ari zarete? Baztertu ez, han ere izan du bera, ez? Beste egiten edo lanean. Aurten lana toki guztietan han ere txeduznak montatzen ditugu urtero, eta aurten ere bai, eta hemengoak ere bai, eta aurten lan bikoitza eta besta bikoitza ez, besta murriztagoa. Han ere egin dugu pixko bat, hemen ere egiten aldugu. Denetikan, ez? Lana eta festaan, eta hemen ere bai. Lan egin dugu eta igual festa ere bai. Arropa salmenta ere egiten duzue? Bai, antzi zait. Han ere, txokoan bertan badago, aurten eskaintzen dugun Nafarroinez dela eta aurtengo eskaintza material arropen eskaintza hor dago, eta baita ere San Fermine begirare bai, kamiseta xuriak eta pañuloak eta hori dena han bertan eskaintzen dugu bai. Gure partetik ikuste nahiko, ez? Nahiko argi gelditu zaigu zer dago Nafarroinez txokoan, ea jende asko animatzen zaizuen bertara, eta izanen dugu aukera Nafarroinezari buruz hitz egiteko, baina ustut ikastolako lehendak, zuzendaria edo apuntatuta dugu hor, beraz, uste dut berarekin hitz eginen dugu gehiago Nafarroinezari buruz orokorrean, animo lanean, eta mila esker. Txalo, telebiztara gerturatzagatik. Eskerrik asko zuei. Gipuzkoako Tolosaldean, Leaburu herrian, inguru aldapatsu bezain politean kokatua dago Mahala baserria. Bertan ekoiztu eta elaboratzen dira hainbat esneki eta txerriki. Hasi gazta eta jogurretatik eta txorizo eta urdaiazpiko onduetaraino. Baserritik bezeroaren ganaino zuzenean iristen dira produktuak, modu naturalean eginak dira. Beraz, benetan, produktu osasuntsuak konsumitzeko aukera ematen du Mahalak, eta goxo-goxoa gainera. Jan Baserritik. Gure lurreko larre gozotik, nator zuzenean.
zuretzat esneki bihurturik modu naturalenean. Orain harin esada badugu hemen, orain arte erizaina izan, erizaina lanetan aritu zara Entzierroetan, ez da? Eta zer moduz esperientzia? Oso niri erizain izatea asko gustatzen zait eta Entzierroa ere. Biak elkartzea, primera. Gainera ni ez naiz bolondrez, ni kobratzen dut orduan. Entzierroa ikustea lehenengo lerroan eta gainera kobratzea horregatik, niretzako primerako lana. Batzutan agian ere gogorra, ez? Gauza batzuk ikustea edo ez dakit. Bai, behintzukatu zitzaidan azkeneko hildakoa nire eremuan izan zen eta egun horretan bai izan zela gogorra. Ez izan genuen ezer egin eta gogorra izan zen, baina hori ere. Morro pixka bat ematen dugu izan dira, Estres handia ere edo? Ikusten duzunarekin, jendea gaukan adrenalina hor pixka bat kontagiatzen zaizu, baina niri gustoko dut. Asko zaudete lanean edo? Pixkat jaleo da. Gurutze gorria daukalak monopolio, eta beraiek asko daude, baina erizain gutxi eta mediko gutxi daude hor. Asko dira bolondrez, sokorrista, primeros auxilios edo zakitelakoak. Eta gero osasunbidea jartzen ditu 4 postu hor. Justo bukaerako Hemingwayn, Kukusumusu aldean, eta gero Callejoian ere 2 aldetan dago mediku eta erizain bat osasunbideakoa. Eta egunerokoa, edo baduzu libre duzun egun bat edo nola? Ez, antolatu dute, orain horregatik aurten ez izan joan, aldatu dute jefe eta eman diete, Soltxagan dauden, San Martinen daudenei eman diete lehenpena. Eta egiteko egun bat edo 2 izaten ginen. Natzen dira egunak, segun eta nola dauzkazun turnoak ere, hor sartzen zara tokatzen zaizunen. Eta ze ordutan joan behartzara ara, nola? 7 geratzen gara hori San Martinen, motxila hartu eta Gurutze Gorrikoak etortzen zaizkigu bila ambulantziarekin. Gero ambulantziak usten dituzte hor estrategikoki jarrita gero korrika egin behar baduzu ateratzeko. Eta gu bukara egiten dugu oinez, oso ongi dago paseilloa egiten gulako zezen plaza barrutik. Eta hori postuan jarri, 8etan Entzierroa ikusi eta Gurutze Gorrikoak eta 112ak okeia ematen duenean, bildu. Zaten da 9etan edo pixka bilnago. Noski, zerbait gertatzen badin badaz, hor sartu behar zarete, eta orduan Entzierroa ere korrika egin duzu pixka bat. Korrika ez, baina tokatu zait behin hori. Zerbait pasa eta baina municipalak edo foralak egite ditzutelako arresi bat, eta orduan ez zara askotatzen beratzen, hor zaude zurera, baina gutxitan pasatzen da ere. Normalean ateratzen ditugu, badaude 2 baia eta orduan gaude erdian, eta ateratzen ditugu pixkat gure aldera, alba da. Orduan, gogorra, baina esperientzia polita ere. Niretzako bai, dauzkat beste erizain lagunak behin egin zutena eta ez direla bueltatuko, niri gustatzen zen. Eta hori alde batera utzita nola bizitzen dituzu San Ferminak? Ni ez nahi oso juergista. Egunean nobel, gauan ez zaitu gaua asko gustatu. Eta niretzako jende gehiegi, baina gero azkenean ongi pasatzen dut, Parranda ere egunean zehara egin daiteke. Bai, egunean, asko zobe, baina hobeto. Eta ere giroaz osasuntsuagoa, ez? Bai, azkenean bermua liatzen baldin bat zaizu ere komplikatu daiteke baina lasaiagoak. Zer da gehien gustatzen zaizuna? Neri Entzierroa gustatzen zait, ez nahiz oso taurinoa, baina Entzierroa ez dakit txikitatik ere joan gara gurasoekin eta ikustera plazara edo lagunen etxeetara, eta bai, ezazkit, badaio otorro. San Fermin guztiak biziko dituzu hemen? Aurten bai, gero lana daukat 12tik aurrera eta orduan formalago hor bukatuko zaizkit pixka bat, baina bestela bai. Ze orain arte Entzierroan lan egiten zenuenean, ere horretaz aparte lana zenuen edo? Bai, hori estra da. Zure lanarekin konpontzen baldin bazara, bai, bestela gaizki. Eta zer moduz dena ez dakit, bizitzea edo? Ongi, lana entzunean lasaiago egoten zara, baina niretzat ez da problema. Turnotan gaude ere, arratsaldean tokatzen baldin bazaizu, jolaste duzu turnoak ere. Eta gero denbora libre gehiago disfrutatzen duzu. Bai, hori bai.
Aurten zer moduz, entzierrorik gabe, faltan botako duzu? Bai, faltan botatzen dut, bai. Aber urrengo urtean suerte haukan eta hobeto tokatzen zaidan. Momentuz, disfrutatu eta bai, ja llegatuko da. Bai, hortan nahi. Eskerrik asko. Eskerrik asko, bai. Irungo Meaka auzoan Ola sagardotegian famili edo lagun artean giro ezin hobea. Sagardo propio ekoizten dute, zato aurtengo sagardo goxoaz dastatzera. Kalitatezko sagardotegi menuarekin batera eta etxean bezala sentituko zara. Irunen Ola sagardotegia. Eta gaurkoan badirudi musika dugula protagonista nagusi elkarrizketa guztietan, hementxe dugu gaur gauean bertan kontzertu emanen duen Bendeta taldeko Enriko kidea. Arratsaldeon. Arratsaldeon guztioi. Eta ongi etorri Iruñera. Ni esker. Zer moduz? Ongi esan Marko, hemen lehenengo una etortzen naizela ni behintzan, ni nahiko fresko nago, zuen nekatu ibiliko zate, baina... Piskatu bat gehiago, bai. Baina ni fresko harrapatzen di behintzan. Gaur gauean kontzertua izanen duzue, Foruen plazan. Foruen plazan, bai. Lehenengo aldiz ez da, San Ferminetan jotzen duzuela. Ez, desentetan jodeu, bai gore Iruñako gunean, baitare Foruen plazan beste binde jo genuen, dela 5-6 urte uste dut izan zela, eta urten berriro. Bai, gustora. Berezia da San Ferminetan jotzea? Badakit leku askotan aritu zaretela, baina... baina San Fermina beti badaukete berezitasun bat, gehien bat igual beste taldekideentzako nik iputxia naiz, behien aparradia baiek gehiago bizitzen dute igual ni baino, baina berezia, etxean jotzea bezala. Itzordu berezia, beraz. Benetantzako. Badakizu gutxo gara bera zerdutan arituko zareten? Bai, guaziko gara ordu batetan. Hasten da Lagrimas de Sangre amaiketan, eta ondoren izango dugu ordu batetan. Beteko da plaza gainera, ez? Hor jende esenta ibiltzen da. Gainera urtean ustut aldaketaren bat egin dutela, lehenengo 4 edo 5 egunetan kontzertuak jarri dituzte eta gero beste egune bat. Da, gero ja beste 2 gunetara pasa dituzte, bai. Beraz, jendea gogoz joanen da, egun hauetan? Pentsatzen dut baietz, bai, gu bai bentzat. Osangi, zer moduz dara mazue uda, Bendeta taldetik? Oso ondo, bai, badia data, badia festivalak ere, kanpoa goaz ere jotzera, pixkat xarma ematen dizio, ez? Horrek pixkat kanpo batean zerna eta hori, eta bagoaz Portugalera, festival batean Faron, ikendan Algarben, eta beste bat daukagu Turkian ere, eta gero estatu mailan badia 4 festival ere noliko dianak. Turkian? Bai, Turkian. Kontzarete noiz bai? Sekula. Ez dakit, badakigu festivala handi edala, ze lehen urtean izan zen Barcelonako talde bat La Señora Tomasa izena duna, eta ikusi genituen bideoak eta festivalena, eta oso handi edala, eta keston giro goten dela, baina ez da, segura. Egon zarete Arabiar herrialderen batean, beste noiz bai Turkia ez dena? Egunean Saharan, egunean Saharako kanpamentutan, astebete ibili ginean kontzertu txikiak eman ez da, han bai ibili ginean, baina... Zer moduzko esperientzia hura? Ongi? Ongi, bai, gogorra, tarte batzuetan esperientzia gogorra, eta bestetan, kuriosoa ere bai, ez? Ze azkeneko egunean zen kontzertu handia, elektrikoa jo beharrenuna, eta hasi ginean, kontuatu ginean, behaintzako pixka gehiagik izan dagoa, gehatezian nola izututa bezala, bai, moztu genuen kontzertua, jo genuen pixka lasaitxo, ze bestela zen... Nola da basamortuan jotzearena? Ez, pentsatzen ez da hit, paisai horretara ez gaude ohituak, Bai, da flipantia, flipantia, egia esan. Soinu aldetik eta... Soinu aldetik, bueno, azkenen kontzertua tokietara juten ginean instrumentu akustikoekin. Eta gero, bertan bazaukaten ekipillo bat, eta bazaukaten gero toki txikian jo genuen elektrikoan, bazaukaten ekipo bat, bazaukaten infrastruktura pixkat, eta antzel izan ez ekiten oso ongi nola manejatu ez da ere, baina denun artean sortu den moldatu zineten, ez? Hori da, ikinen, bai. Osango, bueno, kanpoan egonen zaretela ipatu iguzu, baina pentsatzen dute etxean Euskal Herrian ere egonen zaretela, ez? Festaz festa ibiliko geha, badia bai, data gehienak agian Bizkaian izango dira, Gipuzkoan ere bada baten bat, Nafarroan momentuz San Ferminetako izango da bakarra, bueno, eta Atortxure bai, barkatu. Atortxuan ere bagea. Uztaila bukaeran. Eta gainera hori jaialdi handia, ez? Pentsatzen dut ezakit modu berezean prestatu duzue kontzertu hori. Kontzertu hori jotzen dira ilusio handiz, ez? Eta holako urte hurren bat, 20. urte hurrena festival horrena, modu handi batean, itzel batean montatu behar dutena,
gogoz, ez? Eta gogoz, bai, igual topika sonatuko du, baina bai, azkena izateko, ez? Ea lortzen dugu bingoz. Ez berdina jaialdi handi batean jotzarena, San Ferminetan, gaztetxe batean, ez da, leku murritzagoa, jende gutxiago. Gauza bakoitza bere xarma du. Gauza, eszenario handiak eta ekipo handiak eta toki handiak badute bere xarma, inbeste jende ikustenena, eta toki txoko txikietan jotzearena gaztetxetan edo, baita ere berezia da, ze area joten den jendea zure ikustea jonda. Bai salatan edo bai gaztetxetan, badakizu dala zure publikoa, zure gana joduna, eta zure ikustera joan dena. Orduan, gauza bakoitza bere xarma. Hola, kontzerturik edo harritu zaitu noiz baiten, kanpoan egon zarete eta aukera izan duzu leku desberdinetan egoteko, badakigu kultura modu berezian bizitzen dela, ez? Herrialde bakoitzean, ez da berdina, ez Madrilen, Sevillan edo Azpeitian jotzea, edo San Ferminetan. Ez da, jendea aldetik edo zeozer, noiz daita atentzioa deitu dizue, karo, igual esperientza asko dituzue. Bai, atentzioa ditzekoa beti da Latinoamerikan, ez da? Handia oso juliganak. Badibudi joaztela dana ematera, badibudi futbol partido batea dihoaztela eta kontzertu batea dihoaztea. Oso altu abesten dute behaiek, batzutan behaien aitzen da gehiago zujotzen izena baino. Eta oso berezia da, hango publikoa oso sutsua bezala, asko markatzen zaitu hango publikoa. Esku artean baduzue zeozer orain, disko berririk grabatzeko Oraindik Moderrekin gabiltza, aurreko diskoarekin gabiltza aurkezten abenduan atea zen, orduan pixkat rekorrido gehiagiko diska horrek, 2 bideoklip batea ito honezkeo diska horretatik eta 3. ateako da aurki. Da trilogia bat genuen, lehenengo 2 kalean dira, 3. prest dago eta ez dakitu da azken partean edaten. Zeren ingurukoa da 3. hau? Bada aurreko trilogian hasiera baten dabil kapsula bat hor polizia atzetik dabilena, eta gu resistentzia gehiago daukagu kapsula eta horren dena, hoi dena deskora bilatuko da 3. bideoklip. Osongi, badakigu Gipuzkoarra zarela, baina San Ferminak pixka bat ezagutzeko aukera baduzu, Bai, urtero etortzen naiz. Gustatzen zaizkizu? Nahi gustatzen zaizkizu, bai. Iruñako San Ferminak asko. Zertan egoten zara oso gustora, zerk deitzen dizu atentzioa? Nahi asko gustatzen zaik kaleko giroa. Kaleko giroa. Bai, eta garnazara nabili eta kalean sortzen den giroa, bai egunez, baita gauez ere. Asko gustatzen. Improvisazioak ere askorako ematen du, Bai, nik uste du bai ez. Eta batez ere kalean ibiltzen balin bazara gehiago. Bai, ez naiz izaten hola, agian igual talderen bat balin badago berezik ikusi nahi dutena, joten naiz kontzertuetara. Baina bestela naiz kalean ibiltzen. Kalean ibili eta ala abentura. Hori da. Osongi, gaurko baduzu planik, kontzertua izanen duzu, pentsatzen dut soinu frogak eta bai, joan behar dugu soinu frogara, eta ondoren, kontzertu ondoren, aurretik afaldu eta kontzertu ondoren intentzia daukagu bueltaska bat. Hori da, giroa tanteatzia. Ongi pasa. Mi esker zuek ere. Mi esker hemen izatagatik. Eta ongi izan. Eta zorteon kontzertuan. Mi esker. Eta hauxe izan dugu dena gaurkoz, bihar ere hementxe jarraituko dugu O-plazan elkarrizketa gehiagorekin. Asteburuan gainera jende desente gerturatuko da, ez da gaurria ikusi dugu kaletan jende asko zebilela, larun bata beti, bai. Bueno, ikusiko da. Hori da, inoa. Ongi pasa, arratsalde honetan. Baita zu ere larraitz. Eta bihar egonen gara. Bihar arte, bai. Eta zoi ere mila esker eskaini guztuen arretagatik, arratsalde hona izan eta bihar arte. Laktu jogurta. Astindu eta edan. Orain ere laktu jogurta gaingabetua 100%.